Ez egész elmehetsz, én nem ezt tudni gara jártani. Ez nu lăsau tu care a tani Catalunia ca de a treia ta zi nu vei ieși care este nistere. Este tei se unu serve ca tu se na. Da da ki da na da a toro pasau da ja de nena. O ni gusten da Catalunia un subiecto politico at senatu indela eta activa tu indela o ni gusten da, ez? Nu ne suposatzen dut han fondo han lan egiten jardu dutela urte askotan. Omni kultural eta elkarte batzuek eta orain ere jarraitzen dela lan egiten. Takit, estrategia baten barroan zegoen, lan eta hura guztia, edo ez baina. Oain dikere nire itzaldi detortzen, gizon jubilatu bat, eta gizon hori ibiltzen da, bere borondatez, batzen kobratu gabe, kotxe hartu eta egunero kilometroak egiten, eta joaten da herrietara, esplikatzera, independentziaren ideia, eta zergatik independentzia bai, eta ibiltzen da, herriz herri, eta egunero egiten du kilometro pila bat. Eta horrela jende asko da bitza, bolonresak da bitza, herriz herri, esplikatzen, hori antolatua dago. Eta ni uste lehen ere egin olako lanakan egin direla. Baina, beti gora, etorri da, olatua, beti gora, ez da. Hemen olatua, aipatzen da olatua, ja, beti goitik bera, hemen goitik bera, datoz olatua beti. Gehiago da zaparrada. Zaparrada, zaparrada, venga, ba, ba, deno bil gora lago eta euritan da. Han olatua da beti gora, eta politikoekiko mesfidantza handia. Nik han ikustet, orain ere behar. Bat jaiki zen itzatian, eta esatzetun kristonak, nire ondoan zegoen diputatu bat, eta nire zegoen Omniuneko lehendakari ordea politikoak biak. Eta esan zidun tipuatek, politikoak zabiltzatea egunero sekulako paiazokeriak esaten, tontakeriak esaten, zuen tontakeriak inesten ditugu egunero, ze astakeria esaten dituzue. Ez gara fiatzen zuetaz bat ere, ez dakiz zer, eta jakin zazue guzue kontrolatzen ari garela. Zan bizon batek, ega berez aurre. Esan zion. Eta gu, nik sumatzen dut hori bai, ez dago arre hori. Mesfidantza handia politikoekiko lehen ere bai. Eta gu, gauza izan da, gizartea gauza izan da, mesfidantza horren gainean aktibatzeko, alako gizarte mugimendu handi bat, nolait, politikoei tarjeta ateatzeko. Tarjeta horia, ondo egiten dugu ez duela nahi, tarjeta horria. Txura horia.